Kaixo danoi eta ondo etorri Txingoka podcastaren laugarren atalera, ze moduz? Ondo. Ondo? Oporretan ondo? Opor biharri. Oporretan beti ondo. Gasto asinoto. Astuta igual. Txingoka podcasta. Zu, Oskar? Gu primeran ibili gare. Joan ginen Eustalian, 15 hor, urtiziar, topera, edertu baten. Egun apesoan emoten nahikorik. Ez? Egun batzutan jueran logu be gutxi, eta beste batzutan, astiripez nahi genduen guztia ikusteko. Baina, betikoa, 15 hon, baina akordal orduko bukatuta. Ondo. Poste naiz, ba? Gainera poste naiz, erantzun baten hainbeste esamolde jator sartu dituzulako esateko primeran pasau dozula, Edarto baten primeran, egunape ordu gitxi, lotarako astiripez. Bai, ala izaten da, ez? Holakoak erabiltzeko, oitxuria hartu behar duke eta ez dakigunean asmau. Bai, ze batzuetan aurrekoan esaten genduen, ze moduz eta de lujo. A ver, hor gordeta badakaguz, baina oitxuria dakau beste batzuk erabiltzeko normalian gaztelaniaz. Bai, holanda, ez? Ez dakit. Sartu itxi jakuz, ez? Beste hizkuntzetakoak egunian entzuten ditugulako askotan, ez? Adibidez, hotel baten egon gara, eta egon gara de cine, de lujo. Hori zelan esango zeunkezuk? Primeran, erregarregina moruan, ez? Hori erabiltzen zan lehen, asko, beti konparazioa beti dira honak, ez? Zuk konparatzen boduzu, zuretako ondo dagoan batekin, bestieke ulertu itxen dabe. Hobeto ezin bezaten da, eta batzuk esaten da, txulo plantakin, hobeto nahi bez. Hori puntuta aparte. Ondo, egisa da, sortuta badauzela, baina bestela asmatu be einalditugula, ezta? Eta adibidez, beste adibide bat jarriko dugu. Imaginau furgonetan ibili garala, ni adibidez. Eta leku oso politxak ikusi ditugula. Zelan esan geinke hori? Hori be primerakuak, ikusteko hasian hango parajiak, kriston lekuak, hori beti erabiltzen izan ditugu, gaztiep erabiltzen dabe, kristona, jota, ez dakiz zer dalakoak. Horreko ondo daz. Eta, Oskar, oporretan beti ez gara ibiltzen ondo. Txarrak be kontau behar dia. Bai. Adibidez, hotela primerakua esan, baina Oia kaka bat, askotan esaten dugu ironia erabiltzen dugu. Ederra oia aurten, toka jakuna. Ederra hotela, ederra koltsoia. Horiek esan nahi dau, kakasar bazala, ez? Horretarako. Nik normalian beti okitzen ditut arazuak hoiekin. Laregi hasi zinen da. Bai, beti hanka kanpuan. Beti kanpuan, hori, betxu hori berdin esalik, ez? Txikixa baino txikixiagoa, konparatibak hola erabilitza. Eta errepikapen hori, ez da? Txikixa baino txikixiagoa, txarra baino txarra. Hori da, injarra emotzen dutxa. Eta gure amak esaten pospolo jajia baino txikixiagoa etxia. Ez, holako konparazio horrek ikusi itzen da, ez? Eta, pizkat gehiagik dira, baina, eta beste bat, ez dakit, izan duztezu asmatzeko, galtza gorrixa bezan sartukoan. Bale, adibidez. Bai, ez dakit, bezolako gauza. Eta txikixa biharrian zikina bada, ze hori askotan pasatzen da, jun pentsatzen primerakoa izango dela, eta topau dana zikin edo lan apurban askagarri. Erdera esku kutre. Bale, izan leike. Ez dakit, aurreko baten entzun gendean euskaltegi izan. Bariari egonbituko kaitzeko moduko lekua. Baina hemen egon da, igual erabili genke, epeleko zabortegi izan parekua. Tokiko konparaketak, ez da? Bertakuak, ez da? Edo Eulixendako resort espeziala, ez dakit, ez balako gauzak asmatu, ikusteko, ez? Ikusteko egoeria. Eta adibidez, beruakin zela ibilizara, leku batzuetan bero ondi zein dau? Baguan ondo. Eronan eta 22 eta 30 tartian, 15 egun, primeran. Baina etorri hona eta bertan egunean, kriston berozapa. Berozapa. Bai, berozapa. Berrogei, berreta bat, 39, 10 egunien jarraian. Erabili dozu berozapa, baina bero handixa dagoen erako,
bero handixa eta ez bero asko, ikaslieri askotan esaten detzena, modu asko dauz, ezta? Bai, eguzki herriain jau, zargori totala egon da, eta beste bat beha esmatu dut politxa arrasatekuen dako. Sebero, seberon. Ez? Bale. Ados. Politxa da. Esan dugu asma oin behar dala, horrek emoten dutza bizitxasuna asuntuari, bale? Bainutxo bat igerilekuan izan leike, bero horrendako, bero horri aurkaitxekua edo errekan edo ondartzan, baina batzuetan, adibidez Mediterraneo aldean ez dakizuritoko jatzun, baina ura bero-berua egoten da. Ba, urten ez, baina piztinak eta bai. Igerilekuetan txixepela emute eguan. Horra nahi neban aileganek, zela esan hori. Txixepela. Ba, justo egiza esan, igerileku nahiko txikixa esan, orduan atzalderako txixepela ero saldia moruan gartzen zen. Eta sartzeko gogoripez. Bai, bero egisa. Adibidez esan geinke superberua, bai, hori gaztiok asko erabiltzen dugu. Eta total berua, eta jota berua erabiltzen da asko, ara maixon, ez dakitzen ben. Oinatin be, bai, esango nuke. Modan egon zen baina. Bai, kriston berua, bai, izaten da, kriston jota total. Eta presioekin be, kontu zibilibia gara, oporretan, ze batzuetan sartako ederrak jasotzen ditugu. Horren inguruan, esamolderik, esaderarik? Ba, udan, total garestiak izaten dira denak, presioak, baina garestixaua, hor behar lehen esan duguna, eta beste batera liltzen da, asko gustatzen jaten esan, aurten behixak endu duzkue. Asko balizio jakun gauza batez, bakendu duzkuela. Eta ero merkia bada, merkia, isa musutruk, isa de balde, horrek asko erabiltzen du. Eta, zeibilizara, leku tranquiletan, lasaixetan, ero jende pila ibiltzen da lekuetan? Bueno, danetik, pixka bat, bisetatik. Adibidez, Tosa de Marrera joan ginean, aparketako kriston lanak, eta txupinezuen baino jente gehiago zebilen. Eta, ezin aparkau, azkenien pagauin bihar Euski Galdatan zegoan parkin batian, zemazan, isa 3 euro orduko. Eta gero kotxea hartu berri do, zekan berosa parekin. Eta, hori. Hor baituko jaku, maritxuta baino jente gehiago. Vale, beti tokikora bueltauta, ados. Estu orduan. Eta... adibidez leku jendetsuetan zaratia begon leike, ezta? Kasu horretan, leku zaratatxuetan zezan geinken? Asko erabilki, baina asko erabiltzen da burrundaria. Zelako burrundaria, Demaseko burrundaria, beti emondaldo txau indarra beba, ez? Demaseko horrekin. Eta, eri gustatzen jate, diskoteka garaikoa nahi zenez, diskoteka barruan letxe, eta beste bat, badakizuen nun bizina izen, orduan, txosnagunien baino zela eta handi zegoa. Bale, baina zu badakizu, batzuetan, zaratia eta, izalik ego gaikarrixa, adibidez, jaixetan zure etxian bizitza, baina oporretara joan eta leku bat oso aspergarrixa badabe, ez da hona izaten, ala? Bai, total hilda ego dagoen leku batera, tristia, ez, azkenian, ez badau ez gatzik ez piparrik, hanze itxen dozu. Pasi hau, bakarrik ero, ez da ipa. Konparaketa batzuk, abe? Bai, betxu horre politxa dago, plan txikua zabaldin bezala animoruan, maltza baino aspergarri xagoa zalen lekua, ez? Eta hemen arrasate ero deba goienian, San Prudentzio baino aspergarri xagoa. Ez dakit, ez? Saltza gutxi dauzen lekuak, ero asmau. Konforme. Oin ez dakagu aspertzeko astirik, urria astiakin bat, gu be eskolekin hasi behar garelako. Oin matrikula zino epian gauz, baina urrian ja hasiko gara eskolekin, ez dakagu aspertzeko astirik. Eta zela esan lanera buelta horrek eragiten deskuna. Ze gaztelania segiduan etortzen jakuz burura. Que pereza, ez dakize, bakize. Euskeraz? Matrikulazio kampainan ja bukatzen, egunero hor, estres puntu bat taldiek ezertzeko, eta oin pixka, zen gehik, pote indanao, gogo barik, gasolina barik, odol barik, jota nabil, beste bat erabiltzen dena, flakia jota nao, indar barik, bezala, ez? Pixka bat,
Eta nahi kerixia ero adierazten dago, ez da? Gutxi, azteko berrido. Esan dut, ke pereza, baina nahi baldin bago esan, eta hau asko entzun dut egun hauetan, ke bajon. Ke bajon. Ba, hori, ez dakit, bukatu dira ipuinak. Akabo juergia, ez dakit, olakuak bota ez, ba. Azkenian, zelako galbania daukagun adieresteko dia, ez? Ez dakalako gogorik, eta injarra galdu doula. Eta animoak emoteko, esan molderik? Animoak emoteko, tranquil, denboria segitxuan doia, eta akorda gorduko gabonak. Ziztu bizixan. Bai, ziztu bizixan joaten da dana, eta segitxuan nera mamak beti esaten dut, tranquil, atejoka dauz gabonetako porra. Atejoka, ez dakit, baina. Bertan, olakoak. Ondo, puntiak hartu dituzue bestiok? Bai. Gure oporrak eta oporrosteko sindromiak sortutakoak euskeres esatia be importantia izaten data. Bueno, Itxaro, eta Txingoka zure gana, iritzi artikulua gaurkoan zer ekarri duzu? Imanol Epeldek argian kaleatutako ontxe kolaboratzaile berrixa da, Imanol Epelde argian, ziurre joku amongo dauela, eta bere lehengoko zutabiekin gatoz. Oso ondo, aurrera ba. Aste honetan etxeko lanak jarriko dizkizuet. Hori gertatzen zaigu urte luzetan irakaskuntzan aritu garen hoi. Dena bihurtzen dugu arbel, etxeko lan eta ikasegoera. Demagun euskal jai bat antolatu behar dugu herrian. Zer egitarau proposatuko dugu? Nola ospatu, dantzatu eta kantatuko dugu euskal hori? Testu inguruan nik emango dizuet. Zarautzen, irailaren 9 urtero ospatzen dugu euskal jaia. Orain dela 100 urte baino gehiago sortu zen eguna. Zarautza etortzen ziren Markez eta Kondeen udako egonaldia luzatzeko eta bide batez gure bizi-ohiturak erakusteko. Orain gu bihurtu gara Markez. Garbitzaile gero eta gehiago dauzkagu etxeetan, zaintzaileak bestela, eta prestatutako janari gero eta gehiago sartzen zaigu tuperretan. Euskal jai egunean gerrikoa nola lotu eta txapela ondo nola jarri asmatu ezinean ibiltzeko. Etxeko lanak egiten laguntzeko galdera batzuk segidan, bakarka edo taldeka egiteko. 1. Zer helburu beharko luke euskal jai batek gaur egun? 2. Zer adieraziko diegu euskaraz ondo jakin eta ardaraz bizi diren gero eta euskaldun gehiago horiei? 3. Zer eskainiko edo eskatuko diegu gaurko gazteei? 4. Zer herrira bizitzera etorri zaizkigunei? Euskarak talo, erroskila eta txakolin gusturik aratago, trikitia eta gaita joteez aratago, behar ditu erronka eta jolas berriak, jai berriak, herrito berriak. Talo postu ez gain, xuxi postuak, poke boulak. Gure zapore bihurtu behar ditugu enpanadak, perrerekeak eta sankotxoak. Txorizo eta aragi gozia bezain euskaldun behar ditugu bihurtu munduko zaporeak. Erromeria bat bezain euskaldun trap kontzertu bat. Gure buru asmatzen segi beharko dugu garai aldakor eta inteligente hauetan, jaiak ere bai. Eskerrik asko Itxaro, oso interesgarrixa Imanol Epelden iritzisa, gainera hausnarketarako 4 galdera be bota ditu, ze iruditu jatzue bestioi? Bai, sakona, azkenian ze dira euskal jaixak, ala baskuen jaixak. Ze gara baskuak, ala euskaldunak izateko, berak esaten dago euskaldunak. Euskalduna bagara euskaraz inbiako, euskaraz izan biako lirateke. Horri garrantzia emon, ez? Takit. Beste hausnarketa bada, herri txiki bat izanik beti beharko itugula kanpotarrak gure genatu. Eta harrik dakarriena be, geurein, baina noixek, gero euskeraz, ez? Hori ustot interesantia da, importantia, ez? Anistasuna, baina geurera bideratuta, edo bentsat, joan etorri bat egon bidala, ez? Oso ondo, besterik? Bale, efemerideetara ingo dugu salto segidan. Aurreko 2 saioetan prentsa, euskal prentsa izan da protagonista, eta okerrezpan hau oinguan zinia da protagonista, ez da Itxaro?
Bai, euskarazko sinema badakitzue irailen gaz, da sinema saliendako soile bete berezia da, zinemaldixa eta Donostiko zinemaldixa eta bar. Baina, bueno, guk azteko behintzat ez dugu zinemaldixa zitzeingo, baizik eta ona efemeride bat ekartzeko aitzaki moduan Oskarrak aipatuko ditugu, Oskar sarixak. Zuriak. Izen oindala 10 urte justu, irailaren 29an, Loreak euskal filma aukeratua izan zen Oskar sarietan Espainiako estatua ordezkatzeko. Hau da, hautagaia izateko hautatua. Bai, nola baite, hor bakitzue dauela lehengoko filtro bat pasatzen da, eta bueno, lehengoko zera horretara iritsi izan. Maila horretara heldudan euskarazko utxezko lehengoko filma da, eta bakarra momentuz. Azkenin etzabien aukeratu, baina bueno, gure zinemarentzat mugarri garrantzitsu bat izan zen. Eta horren efemeri horren aitzak izan, bakarri ditugu euskarazko zinema egintzaren beste mugarri garrantzitsu batzuk. Baina, bueno, aurretik galdeatxo bat ingo dutzuet, horrekotan bezala, bitxikeria bat. Badakitzu zein dan zineman entzun zan euskarazko lehen hitza? Lehen hitza, euskaraz zineman. Kaixo. Erlea. Ara? Bai, agertzen da, bueno, parkatuko ez da zuen frantzesa akitzuenok, nik ez dakitzeu irakurtzen, baina Jean Fugers eta Maurice Champreus Delakovic, mila 1990an inaubien film bat, O País des Bacs, dokumentala, eta haren soinu banda geixera, bueno, musikia zan nagusiki, baina une baten etxeko ugazaba hiltzen da, bakitzu euskaldunok etxeko ugazaba, norbait hiltzen dien, bueno, erleen gana jotzen ebiela, horren barri emutera, etxeko tzat zituztelako herriak, eta, bueno, hori gertatu zanean, etxeko inordekua erleen gana fan, eta zan eguen, erleak zuen nagusia hilda, orain ni izanen naiz haren ordaina. Eta horrek izan ziren, euskara zineman entzuzien, lehengoko hitzak. Zepolitza. Filma Ipar Euskal Herrixan grabatu zen, eta bueno, hemen ustote aipatu behar dala hau bai, ze prentsa saritxu gitzen nien be, aintzindarixak Ipar Euskal Herrikoak izan ziren, eta zineman bai. Eta garaiko bertsolari ezagunak be agertze ziren film horretan. Ondo, eta Itxaron, galdera bat, euskara hutsezko lehenengo filma noizkoa da? 1956koa. Hemen be, Asparneko militar batek, hain zuzen be, inauen lehenengoko euskarazko filma, euskara hutsezkoa, Andre Madre, zanbera, gure eta lanaren izenburua, gure sorlekua. Antzadanez, herriminak asetzeko, herriminak jota euelako inauen grabazio hori. Bera Andre Madre 1991an hil zan, eta filma orduen galdutzate josan, baina 2012 garren urtean Josu Martinez zuzendarixak, hau da Bizkar Sororen egileak, ikerketa bat itxen, ustot, Kerspana Unibertsitaterako, edo ikerketa bat itxen, filmaren kopia bat aurkitu hauen Parisen. Andre Madreren alargunan etxien, kartoizko kutxa baten sartuta. Orduan, pelikularen soinu banda galdutzate da usandako moduan, baina jakin badakigu euskaraz grabatua izan zala. Eta zan gauzo, eta zela dakigu, espada entzuten, espaduku soinu banda, ez da? Garaiko testigantza eta lekukuen adierazpenen gatikero badakigu euskaraz grabatu zala. Orduan dakigu lehenengo hitza izan zala Erlea, euskara hutsezko lehenengoa izan zala Andre Madren gure sorlekua, eta beste mugarri batzuk, Itxaro? Bai, bizpairo ipatuko nituzke gero eukidabien garrantziagatik, ez da? Lehenengo Kalabaza tripontzia, bueno, oso gaztiek ezarienok gogoratuko dozue, 1995an Juan Bautista Berazategikin jako, eta izan zen Kalabaza tripontzia euskara hutsezin jako lehenengoko animaziozko filma. Zinemaldian, Donostiko zinemaldian estrenatu zen, eta bai kritikaren eta ikuslien aldetik oso harrera honakin, gero oso pelikula hona da, eta oso ezaguna izan da, eta orduen lehiaketan be orezko aipamen bat jaso hauen, zinemaldixan.
Eta beste bat, garrantzitsu izan delako, kearteko egunak. Antxon Ezeizarena, 4 urte berandu hau, 1989an, eta hoi izan da, Donostiako zinemaldian, sail ofizialean lehiatu dan euskarazko lehen filma. Bai? Aurten badauko, aurtengo zinemaldian bateren bat, baina, bueno, hau izan zen lehena. Eta, bueno, beste bat aipatzearren, hau patxe beste. Oindala 20 urte hain zuzen Bergaran grabatu zana, Asier Altunak eta Telmo Esnalek, eta zinea dituen zanetan, Euskal Zinema Berria mugimendua deitzen dauen horren lehen mugarrisa izan zen. Ze izan ipatu ditugu hainbat lan eta ezain zarrak, baina 13 urtetako lehorraldi luze bat egon zen. Horreik grabatu zenetik, 80ko hamarkadan goratzen dituzue, 100 metro, Zergatik Pampos, Amazigarren Aidanez, horre bai egon zen nola itxapustu sendo bat euskarazko zinemagintza bultzatzeko, baina gero olako etenaldi luze bat egon zen, 13 bat urtetakoa, eta, esaldik hau patxe bestekin horri buelta ematen hasi gitzela, eta, azkenoko urtiak, gizazan, emankorrak izan die. Eta hola, eta, pizket bukatzearen, aitortza bat ingureko neuke, Mirentxu Loiarte Iruindarrari, hilabete honetan hilabera, justo, irailaren 3an, eta alde batetik horregatik, baina bestetik, bera izan zalako euskeraz film bat grabatu hauen lehenengoko emakumia. Loiarte ikuska proiektuko kideetako bazan, ikuska kokatzearren, frankismo osteko Euskal Herria erretratatzeko asmoz sortu zen proiektu bat izan zen, bai? 1979etik aurrera, eta 25 dokumentalin ziren, Euskal Herriari buruzko askotariko gaixak jorratzeko, eta Loiarte 25 lan horietako baten egilea izan zen. Eta, adibidez, Javier Agirre-Sarobe argazkilaria, gero hain ospetsua eta saritua izan dana be, saltza horretan egon zen hasieratik. Piskat egitasmo hori bultzatzen daula. Orduan, Mirentxu Loiartek 2 lan bakarrikin zitzun, Irrintzi, 1978an, eta Euskal Emakumeak, 1981an, eta gero horbestera iesi behar izan zauen, Franco ordurako jail jauen, baina, berak erentzean itxitako erregimen horrek, errepresioarekin jarraitzu hauen, eta aldin behar zan zabien Ego Amerikara, eta hor bukatu zen bere ibilbidea zinemagile moduan. Hortaz, honekin errepasua egin da, gero egon naiz akordatzen, eta ontxe begiranen bilen, Erlia esan dozu lehengo hitza zala, eta horbe 20.000 especies de abejas, hor dau pelikulia horbe zenbait elkarrizketa eta euskeraz dia, zuzendaritza, eta ekipo ere euskalduna, eta hori, eta esan dituzun beste zenbait, primeran plataformaan dauz ikusgai, primeran guri eta nik uste dan hori oso ondo etortzen jakula, euskerazko lan pila darelako, bai pelikulak, bai ikusentzunezko bestelako edukixak doan da, eta edozeinek ikusi alditu edukixak bertan, hortaz. Hori da, ez da baitzakirik. Hor da, 100 metro eta horri guzti horri lauko markadakoak hor da, eta ikuskako danak ez dakit, baina asko bai. Paul Urkijon danak ere bai. Bide batez beste bat estrenauko da datozen hilabetietan, gaua, adiogo gara. Zain gauz, beldurrezko. Neri oso harrituta geratu naiz, militar batek, eta gaur egun esaten duzu ez, militar batek jota pelikulia egin dau euskeraz, eta euskaren herrimina zeukalako. Gaur eguneko ez dut zakontu bere bizitza, baina suposatzen da Parisen gozala, Parisen, Frantziako zeraren baten, eta herrimina jota bizizan, eta bueno. Oso ondo, eskerrik asko itxaro. Zerratik. Iu balen, ze txapel kristoa uruen, eta korbata hori, nondik atara doke ataiku zapatak eta gabardine?
Karnal de Degasek. Iepa bixen, atzeneko urtietan inglesak dauken injerra ikusitxea, Mondragon Corporative Corporation, Basque Culinary Center, Bebek Alive, Bilbao Exhibition Center, Rebel Noise, Brutal Melody, petzau juat inglesak letxe janztie eta Mondragoe beste begi batzuaz ikustie. Zezaten dok, zelan dok hori ba. Bixen, euribe ibikap txapela, korbatie eta gabardinie ekarri duztat. Hola, bisok ingo juau, Dragon Mountainetik osteratxue. Ze esaten dok? Behinguagatik kaso ingo duztat, balen. Ekarri trastiok eta guaziak erdiko kaletik bera. Ez dok erdiko kale zer bixen. Nirz kasoletik behera datorren kalie, Darlin arropa denda, Church of St. John the Baptist, Drawer Path eta The Kiosk where John is zeharkatzen dauen kalie, Downing Street dok, Erriko Boterie, The City Hall kale horretan bertan hak. Alaxe dok zirbalen. Town Square beste aldien, Cold Spring Streetak, bertan, pinta batzuk eateko pat pila bat jauzkau. In the Morning Path, Shadow Path, eta bukera aldera, Cold Spring Path. Euskaraz ikasteko be, Basque Literacy and Literacy Coordination Center haukau. Old Townetik urtengo gaitxuk Lower Door Arch zeharkatuz. Eskumara pertsona jakintxuek dauzen The Parliament topauko huau eta eskerroera White Mountain Bakery eta Bengoa Spaf. Momentu edarra pasau hitxu hau bertan bengoakin batera. Bueno, bale, nek uste nahiku edala eurkoz. Zemuz montenien pintxa pare bat hartzen bagitu hau, zezaten dok? Enke hak, betidok praserra Mountain Pobien trago bat hartzie euk horreiketan duanian. Txingoka laugarren atala behin dugu, lan bikaina induzuetanok, beste behin. Eskerrik asko eta eskerrik asko entzulei be, hurrengora arte. Agur. Agur arte, agur bai, ondo segi.